egiteko eta bilera nun egiten zenuten. Kotxean, edo ikastetxetan, edo hori, ez? Sortu zen, 93an ikaslan Gipuzkoa, ez? Horre, batzuk, artista batzuk, hor zehozer pentsatu zenuten, ez? Hau dana estrukturatu eta dana aurrera egiteko, ez? Hor, aldakuntza handia egontzen, esan du bezala Iñakik aurretik pixka bat elkarren harremana geneukan, hainbeste ikastetxe batzun artean, eta ikusi zen beharra zerbait antolatu hartzala. Esan du bezala, hor izan zen baita ere beste batzuen laguntza edo ideia baita ere, pixka bat zerbait egiteko ikastetxe publikoan. Feliz Ormaetxea, zan ETL-eko presidente. Uda ere izan zen, ere irakaslea izan zen Arrasateko egozean, eskolan. Eta presidente zegoen ETL-en, eta beak ikustezun, beraiek, iriste ziala, adibidez, adegira, iriste ziala diputaziora, eta baino ikastetxe publikoen ordezkaririk ez zala egoten. Eta orduan, beak planteatu zuen, guk ez geneukan ordezkari, gure ordezkari Eusko Jaurlaritza zen. Baina haiek etzian bilera horietara jute, eta orduan hortik anatea zen pixka bat, elkarte bat edo zehozer egiteko. Nik izango nuke ikaslan proiektu bezala oso interesgarria dela. Beste erkidegotan eta hori ez dezu aurkitzen horrelako elkarte bat. Beste elkarteekin, ETL-ekin eta hori, nik uste beti harreman hona izan duela, nahiz eta kompetentzia izan, baina abantaila hor dago, nahiz eta kompetentzia izan, gauz batzutan elkarrekin, eta orduan egiten dugu Euskadi askoz hobeua, eta lanbidez eta askoz hobeua. Orduan, nik uste bide hori jarraitu behar dela egiten, eta ondorengo zuzendarik eta hori, hori ezagututa, gutxi gora bera, ben aportazioak eta bide horretan jarri behar dutela.